Arratsaldeon deneri, ohar tipi bat, jakin behar duzue ene euskararen maila ez da sobera ona, beraz papera prestatu dut sarritza egiteko. Beraz, arratsaldeon guztioi, ongi etorri gaurko topaketara, Eskoalerian laborarien instalazioari buruz. Eskoalerian laborantza beti izan da gure bizitzearen erdigunean, gure pasaiak sortzen ditu, gure familiak elikatzen ditu, eta gure kultura eta jakintza beranaldi transmilitzen ditu. Baina gaur, egoerak ezberdinak dira alde batetik bestera, iparraldean, Europako instalazio tasa altuenetakoa dugu, gazte asko ari dira laborantzan lanean hasia, egoaldean aldiz, industrializazioak eta soldatapeko laneren azkundeak laboralien kopurua gutxitsu du nabarmen, eta gainera politika publikoek Bruseletik edo gure hiriburuetatik erabakitzen direnek ez dute beti eragin bera gure bi aldeetan. Hala ere, erronka bera dugu guztion artean, belaunaldien erreleboa bermatzea, gazteek etorkizunean lurretik bizi ahal izateko, naturalen oreka zaintzeko, ura eta biodibertsitatea babesteko eta gure laborantza kultura bizilik mantatzeko. Gaur, 5 gazte laborarik kondatuko digute, nola bizi izan duten beraien instalazio prozesioa, eien esperantzek lagunduko digute gaurko egoera hobeto ulertzen Eskoaleri osoan. Aurketzen dizkizuet gure bi gozama eta gazaita beraz lehena Elena Ager. Baita ere Iñaki Intxausti. Eta egoaletik heldu badugu Alice Kamboa, Ainoa Iturbe eta Aitzol Hernandez. Beraz hasteko, bakotsak erranduzue, nor zarete, zer egiten duzue, zer da zure lanea eta aipatzen ahal duzue nahi duzuna. Ados? 5 minuta bat dituzue bakotsak. 5 biskat luze da, beraz denbora bat duzue. Luzegid balin bada, gelituko da. Ados? Mil esker. Elena, zurekin hasten gira? Hale, dio. Egunon deneri. Elena Ager, bidajaikoa. Ni baigorrin instalatuan iz jateko sagajen ekoizten. Eta baigorriko instalazioa 2023an egin dut, beraz 3. urtea baigorrin. Aintzin 10 urtez baratz egintzana izan niz Lekorneko gajo etxaldean, beraz egia da baduela ikasik 15 urte ofizio hortan nizala. Nire ibilbidean originala pixkat, iparaldeko instalazio iek begira, da ez dutala familia etxalde batean, beraz ez niz etxalde batean handitu. Ikasketak egin ditut beste arlo batean, hastapen batean, biologia ikasi baitut, gero langile egon, eta laborantzaren proiektua, bigarren proiektu profesional bat izan zen. Eta lehen instalazioa edo ofizio hortan sartzeko manera izan zen gajo. Zinez, hori niretzat oargarria da, Lekornen den gajo etxaldea, ezakiten ezagutzen duzuen, da erriko lujetan sortu den kooperatiba bat, baratzegintza biologikoa egiteko. Eta ni bezalako lujik gabeko laborari berri baten dako, manera bikaina